Eskumuturreko edatzaileen isometrikoak. Aulki batean eseriko gara. Mahai baten aurrean. Ukondoa 90 gradutara tolestuta. Eskumuturra zuzen eta ukabila itxita. Ukabila mahai gainean bermatuko dugu. Eta beste eskua gainean. Mugimenduari kontra egiteko. Gorantz bultzatuko dugu ukabila sabaira eramatain saiatzeko. Ariketa isometrikoa denez, ez da mugimendurik egon behar, ez eskumuturrean, ez atzetan. Uskurdorari 10 segundoz eutxiko diogu. Denbora bereko atsedenarekin. 10 errepikapen egin arte. Atz edatzaileen isometrikoak. Aulki batean eseriko gara, mahai baten aurrean. Esku irekia, mahai gainean bermatuz. Kontrako eskua atzen gainean jarriko dugu. Eskuko atzak altxatzen saiatuko gara, goiko eskuarekin eragozten dugun bitartean. Ariketa isometrikoa denez, atzak ez dira mahaitik bereiziko. Uskurdurari 10 segundoz eutxiko diogu, denbora bereko atsedenarekin.
10 errepikapen egin arte. Bularreko muskulatura luzatzea. Ate baten markoan edo horma baten ondoan jarriko gara zutik. Ukondoa eta sorbalda 90 gradura tolestuta, eskua urra markoan berbatuta. Bularra aurrerantz eramango dugu, bularraren eta sorbaldaren aurrealdean tentsioa nabaritu arte. Posizioari 30 segundoz eutxiko diogu, eta 2-3 aldiz errepikatuko dugu.
Eskumuturreko muskulatura edatzailea luzatzea. Eskua itxi eta eskumuturra tolestuko dugu mugara iritsi arte. Beste eskuarekin ukabila aurretik heldu eta jarraian ukondoa luzatuko dugu eskumuturraren flexio hori galdu gabe. Posizioari 30 segundos eutsiko diogu eta 2-3 aldiz errepikatu. Ukondoa luzatuko dugu eskumuturraren flexio hori galdu gabe.